erakutsi dazu pixkat nola egiten dezun lan. Bale, ondo. Guanteak, Garrantzitsua. zeren motozerrakin hasi behar naiz. Igual, honekin, hobe ez? Bueno, motozerra! Ez? Da... Modernoak. Modernoak eta zarata gutxikoak. Hori da. Lan aiteko zaratari gabe. Ez, desbastatzen dudanean eta hola, jartzen dudanean metala. Metal fuertea, hola. Metala. Bai, hola, pa. Hala. Oh, Bai, Rammstein. bai, Rammstein. Oh, Rammstein. Ba, aurrera! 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 Venga, bazen ba. Iñaki! Iñaki! Stop! Mikel Ander, bai, hombre, ya no, a tope. Ona eman behar diozu, Hemen eman behar Hor, bai. Bai, pisatzen du bai. Bai! A todo esto, Iñaki, zein aiten! Ez dakit, bera batzu. Horingoz. Oain ikan harima ez diogu ikusi, ez da? Ez dakit, nik bai, baina zu. Nik harima zulatu indiat. Zulatu indiat. Bueno, hau da, lehenengo fasea. Bueno, ez bigarrena, claro. Beste faseri badago? Bai, hombre, asko falta da, orduan, bukat. Bai. Azkeneko fasea izango litzateke, pues hori, gubiekin landu eta politago utzi, ja forma ematen eta hola. Vale. Hori, horretarako beste musika mota bat jartzen dut. A ber, guen. Iron Maiden edo, zegarko. Iñaki, Bai? hau, musika klasikoa da. Bai, musika klasikoa. Metaletik musika klasikoa? Bai, zintzera aldatzen denean, honegatik, txikiagoa da, pues, zerbait lasaiago, ez? Baina hau guztia benetan da? Bai, benetan da. Zuk hola egiten dezu lana? Aldudanean beti, bai, tailerrean nagoena batez ere. Bai. Vale. Orduan, podcast italianoa, metala, eta bai musika klasikoa. Hori da, bakarrik ez egoteko. Beti, venga. Eta orain nola? Ikusten duzu? Horrela da. Nire uste zerbait bihurria aterako dela mendik, Iñaki, probatu dezaket nik ere? Noski baietz. Bai, venga, ba. Bai. Oso. Esari, Tori, nola hartuko duzu? ez dakit. Hola, bale? Vivaldi? Karo, Vivaldi zen hasieratik. Ez dene Vivaldi zan? Bai, dena zen Vivaldi. Enun ezagutzen Vivaldi. Antonio Vivaldi. Antonio. Antonio Vivaldi. Oso Vivaldi, todo dela musu bat. Hortxe, hor. Venga. Hola? Bai, baina lasaiago, osea, emaiezu, pa. Ah, vale. Zertarako da musika, ho? Lasai Ai, guztako. lasai, berda, lasai. Hori da, eta Rammstein. Venga, horrela. Oso ongi. Vale. Bueno, ikusteten dana musika asko gustatzen zaizula. Bai, pile bat, betidanik gainera. Talde bat daukat, abesten du bana. Nola? Bai, talde bat daukat. Talde bat daukazu? Bai, aspalditik. Berriozarkoa gainera da taldea, bai. Izena? Kous. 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 K-H-O-U-S. K-H-O-U-S. O-U-S, bai. Bakoitza jarri zuen letra bat. Eta horrekin, pues, egin genuen Kristo zerrenda eta gehien gustatu zitzaiguna. Pues, hori aukeratu genuen. Osea, taldearen izena erabakitzeko, Hori da. bakoitzak letra bat esan zuen, Bai. eta horren arabera, Nahi genuena zen, esanerik gabeko izen bat sortzea. Baina, bueno, gero, begiratzen, ikusi genuen Wall of Fame, arima esan nahi zuela. ze hizkuntzata? Wall of Senegaldarra, bueno. Ez esan nahi du? Arima, edo ente, edo lako zerbait. Arima. Ze fuerte. Arima. Ikusten duzu, zen... Ez que hori zan, Idatzita zegoen. Kous. Kous? Nahi guen, zaila ingo zitzaiten jakitea, ze estilotako musika den. Desestresantea da ere, osea, da metalcore bortitza. Metalcore? Bai, hola egitekoa.
Eta buruakin hola? Hola. Eta zu zitezu bat. Abesten dut bakarrik horrengoz, eta idazten ditu letrak eta hola. Abestu? Bai, abestu. Zuk abesten duzu? Bueno, abestu edo oiukatu batzuentzako. Ikasi behar duzu pizko bat, arnaz hartzen eta holako gozak egiten. Hori airea, hemen diafragmatik. Italiaz ez duten bezala, cantare come cacare. Kaka egitea bezala. Cantare como cacare! Hori indarren bardala egitea, Ez izorratzeko hau. Vale. Eta, kontzertuak eta ematen dituzue? Bai, azken aldi honetan, pandemiatik ordutik, ja gutxiago. Pasaren urtean eman genituen 2 kontzertu. Bat zen, lehiaketa batean parte hartzeko, iritsi ginelako finalera, eta bigarrena irabazi genuelako. Oso ondo! Eta hori zen saria. A ber, Euskal Herriko erreguztiak, mesedez. Kouz taldea, zuen festetan, kontratatu. Bale, nahi baldin badute orkaina, pizko bat, festival bat eolako zerbait, gainera euskaraz. Hoi da, euskaraz gaina? Bai. Hori bai, kontratatu nahi baldin bazaituzte, entzun inberko nola beste zuen. Itxaron hemen eta orain etorriko nez. Bale, primeran, oso ondo, zure zaila mona izinaki. Bale. Venga, allá. Jo, hemen nivela dao, Kontuz! Zer abestu behar duzu? Evoluzioan. Bueno, Euskal Herri guztiantzako, zuekin, Kouz taldeko Iñaki, evoluzioan abestiarekin! Aurrera! Nola egiten dugu? Господи, оно лато, сенситивия, Virtuense patriarquito de odoran. Merkatu libreen, emulsoan, izateriak, etorkizunen rat, eman dago azken. Gure deabrua! Guardia naudatu, eduetidea, Bidezari zbeteli grauzo pistatas, Wow, Iñaki! Wow, no, pero vamos. Mila metala bakarrik eta bestu, osea, Euskal Herriko herri guztiak, mesedez ikusi dezu, Kouz? Dena ematen du, eta izugarrizko potentzia daka. Izugarrizko, osea, wow! Jarraitu hola, eta Antonio Bizka jarri zazu, eta ni jarrituko dugu, bai. Venga, Zake Koza.